Udalerri Euskaldunetako gazteen udalekuak izango ditugu hizketa gai orain, Maili Gailastegi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Jokin Uranga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Jokin Uemako hezkuntza arduraduna zara. Bai. Aurkezpena egin zenuten udaleku hauena, besteak beste, berezia da, helburu berezi batekin dator. Orain udalekuak sasoia da bai, gaztiek udalekutara joateko, uda dator. Proposatzen dituzten udaleku hauek bereziak dira? Bai, bereziak dira ezta. Azkenien, ikusten deulako, udalerri euskaldunek paper oso garrantzitsu bat jokatzen dutela euskerien iraupenien eta bizitzan bertan, ezta, eta nahi dugu udalerri euskaldunetako gazte horiek alkarren berri izen da alkarrekin alduntzie eta jabetzi, ezta, azkenin inertziatik kontzientziarako pauso hori ematie, udalerri euskaldunetako gaztiek alkarrekin. Hori papelaren gainen eta helburu moduen, esango dugu, Maili gero ondo pasatu beharko dute, gauzasko egin beharko dituzte, bestak beste, lehenengo urtie da udaleko moduen datorrena, topaketa batzutatik datorrelako ideia, aurreko urtien egin zen dituzten topaketa batzutatik. Bai, iaz Orioko itxaspe baserrian ingenitun udalerri euskaldunetako gazten topaketak, 15-18 urte arteko gaztiei zuzenduta, eta, nik uste asmatu genula, bai formatu eta edukietan, eta tartekatu genitula ludikotik eta soziolinguistikan inguruko hainbat kontzeptuen inguruan kontzientzia eta sentsibilizazio sortzeko gazten artean, eta oso esperientzia pilotua, oso positiboa izan zen, eta aurten beste salto bat gehiago, emango da, udalekuak antolatzeari begira. Asteburu bat izan zen iaz, urrian, eta aurten ja beste dimentsio bat hartuko du kontuak. 15-18 urte, esaten gabiltz, adina de, gaztiek buruelek beste leku baten eukiko dutelako 15-18 urte bitarte horretan, nola esan zer duten eskuartien udalerri euskaldunetako gaztiek die, eurek errestasuna dute, euskaldunak dira, zelan eragin dezaketen, bestak beste, hori derakutsi behar zaien bai apurtxuet, bestera batera esplikatuta, suposatzen dut, baina ze balio duen horrek bai eurengan. Zergaitik esaten da, hain garrantzitsua edo arrakastatxua izan zela aurreko urteko asteburu hori? Alde batetik, eta autokritika bezala planteatuta, iruditzen zait uste dugula askotan gazteak guk geuk ere infantilizatzen ditugula zentzu askotan, eta uste duguna baino buruak kokatuago dutela eta uste duguna baino sentsibilizatuago daudela benetan. Eta helburutako bat bai izan zen, azken batean gazteek, udalerri euskaldunetako gazteek elkar ezagutzea, ondo pasatzea, ligatzea eta esperientziak konpartitzea, eta baita esan duguna, konturatzea haiek ere ze ardura daukaten eta ze privilegio daukaten. Bizi direlako nolabait espazio batzutan, non euskerak baditun hainbat funtzio sozial berreskuratuta eta hainbat espazio irabazita, ez dugu esango hizkuntza minorizatuan norma bihurtu danik, baina bai baditula hainbat esparru irabazita eta zentzu hortan ze privilegio daukaten, baina ere ze ardura daukaten hori danak kutsatzeko, ez? Eta pixka bat zabaltze efektu hori eta kutsatze efektu hori bultzatu esaten eta kontzientziazio hori zentzu horretan doa batez ere. Ardura hori hartu eta nolabait espansio funtzio hori bete esaten. Urrengoen galdera zuzenduko dut, orduen. Jokin, eztiketan zabiltz, ari asko, Ueman bai, ari askotatik tiraka, gauza askotatik edaten duzu eta gauza askotan jartzen duzu fokua, zuri dagokizunez, hezkuntza arduraduna izan da, apurtzuet Maili esaten da bilena bai, ez da? Ez berdina dalako beste udaleku batzuk ere aurkeztu dituzue, bestelako gaztiek gune erdeldunetako bai eta euskaldunetakoek nahazteko eta bar. Hau ez berdina izango litzateke, Mailik dinon bide horretatik bai, ez da? Zer daukaten eureke ikusteko eta ze funtzio izan dezaketen, arnazgune horretatik esan da, bestak beste basabiltzate ikastetxietan bai, hau guztia erakusten. Bai hori da, Mailik ondo azaldu duen bezala, azkenien guretzako arnazgune horiek die eremu estrategiko batzuk, euskerien bizi iraupenien ez da, azkenien naturalki jaso eta transmititzen dalako hizkuntza euskerie kasu hontan, eta guk ikusten deulako askotan inertziz egiten dela, baina ja kontzientziarako pauso bat ere eman behar dela, eta azkenien ondo pasatzi ez gain eta ludikotasunetik aparte, Maili komentatu duen bezala, gure helburue bada, ardura hortan gaztiek sentsibilizatu, kontzientziatu, eta azkenien
paper edo aktibo bat hartzi, ez da? Gure lurgune hori edatzen jarrai dezagun. Euskarien lurgune hori edatzen jarrai dezagun. Ezaguna da, eta askotan esaten gabiltz, eta azken aldizen datozen ikerketak eta bar, ezagutzen aurrera pausu ikaragarriak eman dira, gaztei begira, erabileran ez. Kasunetan, biak uztartzen dituzten gaztei buruz hariko ginateke, eurepe argi izateko ezagutzak ez dakarrela erabilera euren kasuen bai, baina ez derrigor. Bai, eta zentzu hortan, badia urte batzuk, ez bakarrik euskalgintzako hainbat eragile, alarma batzuk piztu diana, edo kezka bat agertu dana ikusten dalako, datu soziolinguistikoek erakusten digutelako sekulako saltoa daola horrere, ez? Bai ezagutzatik erabilerara. Eta UEMatik ere ikusten genuen, hainbat aurrera pauso eman diala administrazio publikoari dagokionez, eta udalei begira espazioak irabazten eta udalak euskalduntzen, baina gero udalerrira jauzi eginda hor bat zehola ere sekulako amildegia. Eta azkenean euskara biziko bada eta bizirik mantenduko badegu eta garatuko bada, arnasartuko badu modu sano batean, herritarrek egingo dugu hori. Orduan, herritarrei begirako kontzientziazio eta sentsibilizazio lana egiteko apustua egintzan, eta horrera baki genuen baita hezkuntza arautua eragin esparru estrategiko gisa definitzia. Eta hortik sortu zen ere Arnasgunen hezkuntza proiektua, eta gaur egun ikastetxetan ere lantzen dabiltzana, eta gero ere ikusita eskolak berak estrukturalki dituen mugak, hortik ere beste salto bat emateko apustu egin genuen, hezkuntza ez formalera edo jauzi egin da, eta isialdiari lekua utziz. Guztia oso garrantzitsua da, esaten gabiltze, gune erdeldunak euskalduntzie oso garrantzitsua da, baina arnasgunietan arreta jartzie bai, duten efektu hori, esaten gabiltzena, indartsu dagoenien kontagio efektu hori sort dezaketelako gazte hauek bai, etorkizuna izango diren gazte hauek ere hori sort dezaketelako, bestak beste, hizkuntza ekologiaren diskurtso hori ez da, lurra eta leku bateri bertan fokalizatzen dena, baina ze garrantzia izan dezakeen hizkuntza rentzat orokorrien bai. Bai, noski ez, azkenien guk ikusten deuna da, euskerak iraungo baldin badu, arnasgune horietatik abiatuta iraungo duela eta zabalduko dela. Ez da, azkenien indarguniek horiek die, euskerien indarguniek, orduan gure apustu estrategikoe bada, gazte horien kontzientziazio ahalegin hortan pausuek emati ez da. Eta hortarako, Maji komentau duen bezala, hezkuntza arautuen eta ez arautuen ere ari ez da. Aurre hezkuntzatik hasi eta batxilerreaino ematen ditugu tailer batzuk, bai lehen hezkuntza bai DBH-en eta batxilerrian bertan ebai. Eta azkenien ikusten dugu erantzun oso ona jasotzen deula ikasle horien aldetik, baina gero zein mundu globalizautan bizigean eta kontuen hartuta eta ikusita, ze hauskorra gean eta iresteko ze errazak gean ere, jabetze gea, ez da. Orduan, guretzako inertziatik kontzientziara eman behar dien pausuek, bide hortan eman nahi ditugu. UEMak eta Eusko Jaurlaritzak aurten, lehen aldiz, aurreko topaketa horiek eta esperientzia hori eta gero udaleku bihurtzera, udalerri euskaldunetako gazteen udalekoak aurkeztu dituzte, astebete izango da, zestoan izango da, norentzat da? Nortzuk eman dezakete izena, zenbaleku egongo da, Maji? Udalerri euskaldunetako gazteentzat, eta Jokinek azalduko dugu hobeto zenbaleku eta nolako... Bai hori da ez, udalerri euskaldunetako gaztientzat izango da, 50 gaztentzat egongo da lekue. Esan dugu 15 urtetik 18-ra, baina batzuk badie abuztuen betetzen dituztenak 15, beraz horiek ere etortzeko aukera izango lukete, hau da 2000 eta 2003 urteetan jaiotako gaztientzako izango da, egitarau oso zabala eta oparue prestatu deu, leku paregabe baten, zestoako sastarrainen, eta oraindik badao lekue eta nahiko genuke gaztiek animatzie gure udaleku hauentara. Azkenien eurek izango dira, etorkizuna bai? Hori da. Bai, eta iaz lortu genuen 40 gazte inguru elkartzia, lehenengo aldia zan topaketak antolatzen genitula, eta ez genekin ze gertatuko zan, ikusita ez genukala erreferentzialtasunik irabazita eta inolako aurrekaririk. Orduan,
proba bezala sekulako arrakasta izan zuen, zoritxarrez gazte asko utzi behar izan genituen kanpuan, eta beraz, bertan elkartu ginanok, nik behintzat oso ondo pasatu nun, eta gaztien artean ikusten da oraindik ere, helburutako bat ere badelako sare moduko bat sortzia, elkarrezagutza horren eraginez, mantentzea harreman horiek eta saretze horrek izan dezan eragin bat, eta hori lortu zen, eta ikusten da, aurten beste eskilara maila bat ere beste bat igoko dela, ez? Orduan ikusiko da noraino iristen da hau guztia, baina espero dugu bere emaitzak emango ditula. Eta era honetara sortzen diren saretzeak, ezta? Gure ederrien, Jokinek esan duen moduen, giro honien ondo pasatzen, gerone gauzek bizitza osorako die, eta oso ondo pasatuko dute gure gaztiek esan dakoe, udalekuak aurkeztu dituzue, gazteak euskararen inguruan sentsibilizatzeko, kontzientziatzeko, eragile aktibo bihurtzeko, azkenien eragile aktiboak behar ditu gure hizkuntzak eta Basalto gazte topaketen koordinatzailea, Maile Gailastegi, mila esker, Jokin Uranga, Umako hezkuntza arduraduna, torri beharko zarete, beste baten bebai, eskuartan daukazuena geuria saltzen. Nahi dezuenia. Wema.eu zuen webgunean informazio guztia txukun jarrita, da bat ematen interesa piztu badugu, hortxe informazio guztia.